bertoko euskalkitik ateratako esamolde batean oinarrituta portada txukun eta dotorea garatu dute udako ale bereziaren izaera oso ondo islatuz. Portadarako propio egindako argazkiak kalitate tekniko eta estetiko ukaezinak ditu eta hor ere egilea, lekua eta protagonista ere bertokoak dira. Hori guztia dela eta portadarik onenaren saria, Uribe Kostako Iruka astekariaren 2016ko udan argitaratutako txombo egin jaietan lanaren zati izan da.